Bueno, nik uste dut batez ere lehenengo zatian, ez da, partidu oso intentsoa izan dela. Eurek etorri dira ahalik eta arinen gol bat sartzera guri, eta nik uste dut gu nahiko ondo egon garela atzean, saiatu dira, bueno, txoke eta lehia guztiak irabazten, eta nik uste dut nahiko ondo egon garela, eta saiatu gara baloia guk eukitzen, eta alboetatik eta zuzen jokatuta, bueno, eurendi arazoetan jartzen, eta nik uste dut horlan heldu dela lehenengo gola, ezta? Eta gero hortik aurrera, guk konfiantza gehiagorekin jolastu dugu, saiatu gara alde batetik bestera baloia mugitzen, eta eurek astiro-astiro nik uste dut burua bajatzen hasi direla, eta bigarren zatian nik uste dut partidua nahiko kontrolatuta eukin dugula. Eurek saiatu dira baloia ukitzen, baina profundidade gutxigaz, eta gu nik uste dut oso ondo egon garela bigarren zatian. Bai, gu bagenekien sailkapena gure esku zegoela, ezta? Emaitza nahiko ona atara genuen Greziatik, eta ekarri dugu ona Greziatik, eta bagenekien gu atzean sendo bageunden, eta gainera etxean jokatuta, atakean ondo bageunden, arriskua lortu ahal izango genuela, eta hola etorri da lehenengo gola, eta nik uste nahiko ondo egon garela atzealdean, nahiz eta eurek aukeraren bat eukin, nik uste dut ondo egon garela, eta gero bigarren zatian, minutuak aurrera joan ahala, ez genuen beharrik arrieskatzeko, eta nik uste dut ondo egon garela. Bai, errez esaten da, ez da 4 urte jarraian sartzen garela Europa Leagueko grupoetan, eta nik uste dut horrek merito handia daukala, ez da, nik uste dut lan ona egiten ari garela azkenengo 4 urteetan, eta aurten bereziki, bi eliminatoria zail aurrera atera ditugu, eta igazko lana esan genezake, borobildu dugula, ez da. Igazko helburua guretzako Europa Ligan sartzea zen, eta gaur lortu dugu igazko lan on hori borobiltzea. Yo creo que al principio ha sido un partido muy intenso, ¿no? Ellos han intentado jugar directos, han intentado cuanto antes crearnos peligro y a ver si nos poníamos nerviosos y crear alguna que otra ocasión para poder conseguir un gol pronto y yo creo que hemos estado ahí intensos en los duelos, hemos intentado también hacerles peligro nosotros a ellos y poco a poco nos hemos ido tranquilizando, hemos ido manteniendo el balón de lado a lado y a raíz del primer gol yo creo que el partido ha estado mucho más controlado para nosotros y en la segunda parte yo creo que hemos controlado muy bien el partido, hemos tenido yo creo que más posesión que ellos y yo creo que ellos poco a poco, mientras iban pasando los minutos, se han venido quizá un poquito más abajo y yo creo que el partido ha estado bastante controlado en la segunda parte. Sí, la verdad que, dos eliminatorias difíciles, hay que darle mérito al equipo, ¿no? Yo creo que 4 años consecutivos entrando en Europa, tiene su mérito, hay que darle mucho valor a esta plantilla y este año particular, dos eliminatorias difíciles, hemos conseguido el objetivo del año pasado, ¿no? Que era entrar en Europa League y lo hemos redondeado este año y la verdad que muy satisfechos y muy contentos todos.